Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur maiatzak 7 asteartea elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan gure ohiko kolaboratzailea den Patxi Urrutiarekin egongo gara hemen platoan eta berarekin aktualitatearen inguruko gaiei buruz hitz egingo dugu. Baina honekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1988an, Espainiako poliziak Irunen atzemandako 150 kilo kokaina desagertu ziren. Urte batzuk geroago, 1984an, Espainiako bueltako etapa eten zuten Nafarroako 101 intsumisok. Egun berean, 1984an baita ere, Iruñeko Euskal Jai Gaztetxea okupatu zuen gazte talde batek. Eta bukatzeko 2009 urtean, Patxi Lopezek Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakari kargua eskuratu zuen, ezker abertzalea legez kanporatu zutela baliatuta. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Asteartean, Euskararen udaberriaren baitan, Euskara Nafar Pirinioetan izeneko hitzaldia egongo da Antsoaingo liburutegian. Euskara Nafar Pirinioetan hitzaldia egongo da Josune Aznarezen eskutik, Antsoaingo liburutegian arratsaldeko 7etan. Ostiralean, alde batetik, Oien Artez poesia musikatua egongo da Karrikiri elkartean. Oien Artez, Aiande Oien Arten poesia musikatua eta kantatua antolatu du Karrikirik. Bibi bikotea Pantxiz Bidart eta Monsieru Godourekin, arratsaldeko 7:00 Karrikirin. Beste alde batetik, Euskararen udaberriaren baitan, bertso afaria antolatu dute Bilkulpe elkartean iluntzeko 9:00. Amets Arzaiuz, Saioa Alkaiza eta Sustrai Kolina bertsolariek parte hartuko dute. Izena aldez aurretik eman behar da 012 deituz. Ostiralean baita ere, Sanduzelaiko Zibiboxean 7:30 9:00 gutxira arte, piztuta Euskal Kultur Begirada 24aren baitan deiadarren kontzertua egongo da. Larunbatean, alde batetik Iturramako Zibiboxean 11:00 ordu batak arte, ispilu apainduak sormen lantegiak familiartean. Jarduera plastikoa familiartean. Arte plastikoetako hainbat baliabide landuko ditugu irudimena akuiatzeko eta gure alderik sortzaileena indartzeko. 6 eta 11 urte bitarteko aurrentzat izango da, heldu batek lagunduta joan beharko dira. Beste alde batetik, Juslarrotxako Zibiboxean 11:00 ordu batak arte joko txukun lantegi jolasa egongo da, Utxun txalaparta taldearen eskutik. Modu ludiko batean, txalapartaren oinarrizko arauetara gerturatzen saiatuko gara lantegi honetan. Ohiko kolpeak eta aur eguneko txalapartaren inguruko hainbat ezagutza. 5 eta 10 urte bitartekoentzat. Gainera, Sanduzelaiko Zibiboxean, arratsaldeko 6:00 7:00 arte, piztuta Euskal Kultur Begirada 24aren baitan, munduari itzulia 80 egunetan izeneko objektu eta txontxongilo antzerkia egongo da. Paseparto urtek milaka lan izan ditu bere bizitzan zehar. Zaldizkoa, trapezista, zirku batean suhitzaile, inurri domatzaile, gaur egun garbitzaile lanetan dabil, baina edozein aukera aprobetxatzen du bere bidaietako pasadizoak kontatzeko. Phileas Foggekin batera 80 egunetan munduari itzulia emandako ura barne. Igandean, alde batetik, Julia Fernandez Zabaletaren pastorala egongo da San Francisco Eskola Publikoan. Julia Fernandez Zabaleta pastorala sortu du Zaldiko Maldikok eta 2 egunetan taularatuko dute San Francisco Eskolan. Pasaden maiatzaren 4ean arratsaldeko 5etan eta maiatzaren 12ean goizeko 11etan. Beste alde batetik, Sanduzelaiko Zibiboxean, goizeko 12etatik
Ordu batak eta erdi arte, piztuta euskal kultur begirada 24aren baitan euskal mitologiako pertsonaiak izeneko antzerki espresioko tailerra antolatu dute. Jolasaren eta gorputz adierazpenaren bidez, euskal mitologiako hainbat pertsonaia eta haien gainerako elezaharrak ezagutuko ditugu. Haietan eraldatuko gara eta imaginatuko dugu nola ibiliko edo mintzatuko ote ziren. Halaber, antzerki jolasen bidez, haien istorioak antzeztu eta berriak ere asmatuko ditugu. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Nafarroak enplegu muga berria lortu du 308.164 afiliaturekin. Zainzuriaren kanpaina, industria, ostalaritza eta osasun jarduerak lan sortzaile nagusiak dira. Langabezia mailarik baxuenera jaitsi da apirilean 2008tik. Kontratu berrien 23% mugagabeak dira. Argazki nagusian, ikasleak kanpin dendak prestatzen ari dira gaua pasatzeko. Titularrean, Palestinari laguntzeko kanpaldia nupen. Hamasek sueten proposamen bat onartu du Gazan, Israelek babesten ez duena. Honen eskuineko berrietan, batetik 10,5 urteko espetxe zigorra arrotsapean bikotekide ohia hil zuen emakumearentzat. Bestetik, Bolbok Zuzundegirekin egindako proiektuaren martxa ona berretsi du. Jarraian, Iruñeko udalbatza osoak omenaldia egin dio Tomas Caballerori. Goiko berrietan, alde batetik, Nafarroan LGTBI fobiaren erasoaren 80% ez dira salatzen. Beste alde batetik, agenteak patruiatzen ari dira Iruñean bolseoa kentzeko. Hori koloreko berrietan, batetik, Josunek eta berak harresia ixten dute. Bestetik, osasunak 7 baja ditu San Mameseko hitzordurako. Bukatzeko, Ibarrolak ikusi zuen zezen feria. Diario de Navarraren titular nagusian, nekazaritzako elikagaien industriak 3 enplegu berritik bat sortzen du Nafarroan. Foru komunitateak 308.174 kotizatzaileren erregistro historikoa ezarri du apirilean. Argazki nagusian, Iruñeko Larraona Claret ikastetxeko DBH-ko 71 ikaslek eta talde terroristaren biktimei omenaldia egin zieten estatuko segurtasun indarren artean. Titularrean, Bilduk bakarrik ez du Caballeroren hilketa gaitzesi. Eskuineko berrietan, alde batetik, Sabadelek uko egin dio BBVaren erosketa eskaintzari. Beste alde batetik, zaborra edukiontzietara ez botatzeagatik zigorrak iritsi dira. Azkenik, 10,5 urteko kartzela zigorra onartu du Iruñean bikotekide ohia hiltzeagatik. Goiko berrietan, batetik, Esik eta Diario de Navarra talentu gaztearen bila ari dira. Bestetik, osasunak hil honetan erabakitzen du entrenatzailea. Bukatzeko, Guaiar eta Carmenen gol ahaztezinak. Gara egunkariaren titular nagusian, Israelek beldurra zabaldu dio Rafahi. Hamasek sueten plan bat onartu arren. Armada sionistak beste desplazamendu palestinar masibo bat eragin zuen atzo, Rafahetik alde egiteko eskatu zuenean. Gazako hegoaldean, muturreko indarra erabiltzeko mehatxua egiten zuen erasoaldi baten aurrean. Argazki nagusian, Donibane Loizuneko manifestazioa daukagu. Titularrean, Donibane Loizuneko krimen matxista salatu dute. Goiko berrian, Kupeko hautagaia den Laure Begaren hitzetan, ondasunak zaintzea eta borroka politikoari berriro ekitea eskatzen dugu. Goiko berrietan, batetik EH Bilduren eta PSEren arteko itunak iragarri ditu Egigurenek. Bestetik, Sabadelek atzera bota du BBVaren proposamena, bere proiektua utzi esteagatik. Eskuineko berrietan, alde batetik, Lakuak oraindik ez du jakinarazi ostiralean preso bat hil zela. Bestetik, emisio gutxiko eremua ekainaren 15ean ezarriko dute Bilbon. Berriaren titular nagusian, Hamasek Egiptoren eta Katarren sueten proposamena onartu du.
Israelek zibil palestinarrei Gazako Rafah hiriaren ekialdetik alde egiteko agindua eman eta ordu batzuetara jakinarazi du erabakia alderdi islamistak. Tel Avivek adierazi du inbasio planari eutsiko diola, baina negoziatzaileak bidaliko dituela Kairora. Argazki nagusian, jende anitz elkartu zen atzo Donibane Lohizuneko protestan. Titularrean, feministek salatu dute Frantziako justiziak erantzunkizuna duela Donibane Lohizuneko hilketan. Beheko berrietan, alde batetik, sare bat euskarari. Funtzio publikoan hizkuntza eskubideak bermatzeko xedea duen agiri bat plazaratu du Txillardegi gogoeta guneak. Beste alde batetik, oztopoek ez dituzte eragotzi erorien haraneko desobiratzeak. Jarraian, horro famatuenak 100 urte bete ditu. Gainera, Bilboko trafiko murrizketak ekainaren 15ean sartuko dira indarrean. Bukatzeko, inoizko kotizatzaile kopururik handiena lortu da hegoaldean. Goiko berrian, Carles Puigdemont daukagu. Honen hitzetan, erreferenduma ez bada onartua, balio duena urriaren batekoa da. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, kanpa dendetan pasa dute ikasleek gaua nupen palestinarekin elkartasunez. Nafarroako Unibertsitate Publikoan ere jarri dituzte kanpadendak munduko beste lekuetan ikasleek egin bezala. Ikasle abertzaleak taldeko saioa bordak azaldu du ikasleak akanpatuta daudela atzo arratsaldetik, palestinar herriari elkartasuna adierazteko. Iruñean ezezik Euskal Herriko hiriburuetan ere egiten ari dira akanpadak. Mikel Joldi ikamako kideak adierazi du eguerdian argazki erraldoia eginen dutela. Eskuineko berrietan alde batetik lorezaina den Xavier Kejetaren hitzetan, Takonera hiriko lorategi kutxuna da. Hiriaren biraka. Takonera Iruñean zuhaitz eta lore gehien biltzen dituen eremua da. 3 zonalde nagusi ditu. Basotxoaren kaletik sartuta zuzen luzatzen den bide nagusia, aurrera jarraituz Bistabella eta azkenik Larrainako zonaldea. Beste alde batetik, Israelen estatua desegitearen aldeko protesta eginen du Palestinarekin elkartasuna plataformak. Palestina askatu. Israel borrokatu, desnormalizatu, suntsitu goiburuarekin eginen du manifestazioa elkartasuna Palestinarekin plataformak. Maiatzaren 18an izanen da. Bezperan, hilaren 15ean gogoratuko dute duela 76 urte sortu zela Israel estatua. Nakba izanen dute gogoan. Ezin dugu ahaztu egun hartan hasi zela herri palestinarraren kontrako jazarpen guztia. Palestina libre izateko ezinbestekoa da Israelen desagerpena, salatu du Txuri Oio plataformako kideak. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteartea, aldaketa handirik ez da egongo. Kantauri isurialdean goizean zerua lainotuta egongo da eta han-hemenka euri pixka bat egingo du, bereziki ekialdean. Arratsaldean, ordea, hodei geruza zertxobait saretu eta oro har ateri eutsiko dio. Hegoaldean, berriz, goizean goizetik ateri egongo da eta arratsalderako ostarte zabalak irekiko dira. Ipar-mendebaldeko haizea bixi samar ibiliko da, batez ere arratsaldean, eta temperatura maksimoak atzoko maila berdintsuan geldituko dira, 15-18 gradu artean. Asteazkenean urdingune zabalak nagustuko dira arratsalderako. Goizean, ordea, zerua hodeitsu egongo da, batez ere Kantauri isurialdean, eta oraindik euri pixka bat egin dezake, bereziki ekialdean. Eguerdirako hodeitza saretuz joango da eta arratsaldean eguzkitsu egongo da, goi hodei batzuekin. Haizea ipar ekialdetik finkatuko da eta temperatura maksimoak 34 gradu gorago geldituko dira, 20 graduren bueltan kokatuz. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan gure ohiko kolaboratzailea den Patxi Urrutiarekin gaude. Kaixo, arratsaldeon. Baita zuri ere. Zer moduz? Bueno, gaizki.
Egi erran behar badut gaur oso gaizki. Gainera, ez naski atzotik aurrera gauzak aldatu direlako, baiziken eta egoera okerrera egiten ari baita, eta nik uste dut berze pausu ikaragarri bat ematen ari direla. Gaurko egunean, ez dakigu xuxen zer gertatzen ari den, baina desinformazioa badagoela ongi pensatu eta ikusiz zaintzuk egin duten hausnarketa hori, beldurtzeko modukoa da. Milaka hildako, milaka suntsitu, milaka lurperatu, hau ez da gizalege bat, hau da basapiztien eremu bat ikaragarria zeren. Ez dute errespetatzen, ez bizitza, ez jatekoa, ez osasuna, ez deus ere, elkar hiltzen, a muerte, elkar ez talde bat bertzia hiltzen, a muerte, niolako errespeturik gabe, eta gainerako guzia zerura behire, handik zerbait etorriko zaigun. Koldartasunez betetako mundu batean bizi gara zerengatik hau aspaldion gelditu behar zen, baina inork ez du deusik egiten. Hemen, laude adierazpen batzuk gutxi batzuk bakarrik. Bertzeak terrorismoa ez da hitza erabiliz, nahi duten nolabait ere sendatu, baina zuk ikusten dituzunean argazki horiek edabideetan umetxoak negarrez bertze umetxoren bat galdu dutelako edo familia bat xeutu dutelako edo hau ez da posible giza seme alabok bizi modu hori onartzeko. Ez da hau gehiagizkoa da, niretzat behintzat, eta ni uste dut denek egon beharko genuela gaur kalean, gure lagunen, gure kideen, person batzuin eskubideak defendatzeko, eta behingoz gerra honekin bukatzeko. Gerra ez, hau ez da gerra. Hau da, suntsiketa ikaragarri bat. Gainera gaur altxatu gara hainbat hildakoekin Rafajen, ez? Bai, egun guztiz bezala. Ezke, gelditu gabe, baina hori ezazu zein falsua garen. Diario de Navarra begiratu dut orain txostatuan, eta ez da, lehenengo horrian, ez da hitzbetere ageri gaiunen inguruan. Atzo erraten dute, edo berria zen atzo gauean, Hamasek onartu egiten zuela bertze proposatutako zuetena, ez da hitz bat ere, ez da existitzen, beraiek emain dute bere momentuan, segunta gauza nola doazin, zen olako berriak emango dituzten. Eske, bizi gara un mundu batean non ikaragarria da, bera. Alde unten, ikusten dugu zer nolako jarrera egiten ari diren, informazio falta, ikaragarria, eta hiltzen, eta hiltzeagatik, hiltzeko plazeragatik. Bion, zer da hau? Basapiztiak ez dute hiltzeagatik, bete normalian egiten dute jateko edo zerbait bilatzen dutelako, ez hemen plazeragatik bakarrik. Basapizti okerrena ez da gubezen salbaia izaten. Eta baita ere, gaur gauean nupeko ikasleek kanpaldi bat egin dute Palestinaren aldez. Zorionez, zenbait jende mugitzen hasi da eta pixkat bedere ikaslek gehien bat importantzia handia duenek, zeren guk gogoan dugu Vietnamango gerla, eta orduan ikusi ginuen ikasleek eta jende mugimendua zen olako eragina izan zuten Amerikarre behingoz Vietnametik botatzeko, eta hor bakea eraikitzen hasteko sortu momentua etorri zenean, ez? Eta alde horretatik, norabait ere simbolo bat ere bada, ez bakarri zenbaitzuk ez dituztela hilko baizik, eta simbolo bat ere jendea mugitzen hasten bada, eta ikasleak gehien bat mugitzen hasten bali medira horako gai baten inguruan, izan daiteke azkenean, erabakiak ez direla etxixurian hartuko, baizik eta hartuko direla kalean, eta kaleko indarra eta mugimenduarekin, eta buruz egindako hausnarketa zintzo baten ondorioz. Horiek denak tartean ditugu. Eta importanteak eta alde horretatik, atzo gauean pozik negoen, postasunetik okerreraino eta datutxo bat ere egin nahi dut zerengatik, ainez irakurtzen liburu bat Kongo belgari buruz, eta gaurko egunean badakizu kotxe berri hauekin eta produktu berria behar dire horien bateriak eta egiteko, ez? Gaurko egunean denak ari gara, orai ekologia salbatu behar dela planeta eta orai bertze kotxe batzuk heldu direla, gezurra da. Kotxe batzuk heldu dire, ekonomikoki interesgarria direlako, eta bertze gaiak hor daudelako zertaz. Horiek
bizezu, Belgikak badu, ni uste dut hau importantea dela jendea jakitea, jendea jakinaraztea. Zer gertatzen ari da jende hauekin? Pues, Kongo independiente izan baino lehen, Belgikako bezala zen Kongo belga. Eta orduen zer egin zuten? Pues, egiten zutena zen diamanteak karpatzen zituztenean edo norbaitek edo edozein langilek sartzen zuen diamante txiki bat sakelian eta horrekin alde egin eta gero saldu, ez? Pues bueno, pues hori egiten, Leopoldo erregeak egiten zuena zen, pues norbait hola harpatzen bazuten, igual besua moztu edo hanka moztu, erakusteko, bueno, norbait ere eskarmentu bezala egiteko, eta bertzaletik, bueno, pues demostratzeko horiek ez dutela deus inolako baliorik. Eta horren inguruan antolatu zen Belgikako imperioa eta inbertzea beratz eta beratz Belgikan, Holandan eta Europan mundu xurian, hortaz baliatu ziren, bueno, pues aberasteko, ez? Bueno, pues egoera berbera egiten ari dire orai koltanekin eta Kongo belgan lehen bezala, zeren badire, gaten dire harriak eta atratzera lurpera, eta ehunka langile, gehien bat gaztetxo, mutil eta neskak, 10-15 urtekoak, ari dire zulortan sartu eta unitzez dire ateratzen. Baina horrek ez da informazio txiki bat merezi, ez da salaketa pixka bat merezi duen gauza bakarra da multinazional baten etekinean pixket geixo edo gutixo igotzea horren kantitatea, ez? Bueno, pues hoi ere gure tartean dugu geren ustez, gu modernoak, eta gu gara mundunten, eta gu gerten dut da, bueno, pues Europa eta Estatu Batuak gehien bat iparraldea, bueno, pues hauek egiten ari diren jokoa, hauek egiten ari diren lapurketa, hauek egiten ari diren injustizia ikaragarriak hori denak ari gara orai pairatzen. Triste izateko modukoa, gu bezalako gizarte bat. Bertzetan ere erran izan dut, bitarteko guziak ditugunak banatzeko, partekatzeko, bizitza hon bat izateko denek, ari gara xeatzen gure tarteko bizitza, gure etorkizuna eta bakarrik dago balio bakarra, da dirua eta gainera nola erabideak kontrolatzen dituzten podore horiek, gertatzen ari da, guk normaltasun osoz ikusten ari garela. Berezazu berze kasu batera aita zaindua. Non demonios dago aita zaindua, non espertoen humanidad, ertentzen enziklika batean ez la iglesia experta en humanidad. Hor ez dago ez espertoik, hor ez dago deus, hor dago lapurreta, hor dago miserie. Non dago aita zaindu salaketa sakon bat egiteko horrelako milaka gaztetxo emakume hiltzen ari diren eremu batean. Bertxaldera beire, tarteka, y una oración por el alma de... Madre, nola egin daitezke horrelako gauza? Horren inguruan, horren aurrean, nola, gaur, aste arte, gaur bada konzentrazioa, atxaldeko 6:00 hor izan behar zuen Iruñeko bezpikoa, lehendabizikoa, antxe, mugitzen, salatzen, eta bertze giro bat antolatzen gure inguruan ez, baina nola aberatsak diren horiek, aberatsei errespetu, gero maitasuna zuen artean. Baina lehenik aberatsei errespetu, ebatzi dezatela, hil dezatela, xeatu dezatela, familia osoa dezagitea, hainbertze umetxo egitea. Bueno, ja, hau, fuertea. Ja, baina dirua behar dutenez, ez zaila komeni bustitzea. Eskez dute dirua beharko balute, baina eskez dute behar, da bizioa da. Ez dute bezaren gatek, bidezazu, 6.000 milioi euro lehenbiziko 3 hilebetetan, urtunteko lehenbiziko 3 hilebetetan kapitalak izan duen etekina, izan duen proretxoa. Zertako dute diru hori, baina hori ez da behar, behar bada da, denen artean banatzeko ontasuna, zoriontasuna, osasuna, denen artean banatzeko, baina ez da posible hori izatea modu hortakoa. Jo, eske gai hau oso gogorra da. Ez da konturatzen garen, gehonek ere, bueno, solasian hasten zarele, konturatzen zara zure buruarekin nahi zarele, bueltaka ez, baina, bueno, ikeragarria da egoera, daukagun egoera, larria. Bueno, geratuko gara nupeko akampaldiekin. Bai, bueno, dena den zoriontzeko ikaslei, eta ja hemen buru belarri hasten garen gehiago pauso gehiago ematen, zerengatik, bueno, pues hau hasi zenetik, aste artero badago konzentrazioak Iruñeko udalaren aurrean, beste manifakera izan dire, pues bueno, pues jendeari eskatu, denek kanpo
kampus hortan gertatzen ari dena izan dezala kristoin babesa, eta denen artean ja zerbait egiten dugu mugitzeko, baino bide onera, eta bueno, gaurko, eta salatu adibidez, Diario de Navarraren jarrera, espeitu aipatura egiten horrelako errealitate bat, eta bueno, nik gaur goizean jeki telebiziko gauza izan dutena da, periodiko irakurri enolako jakin, ja sartua ziren, ez ziren sartuak edo zertan zebiltzen, bueno, pues israeldar fanatiko horiek, eta bueno, pues unia zerbait laguntzen alko genuen egunean zehar, bueno, eten bide duin bat biletzeko orduan. Eta, bueno, beste gai batera joatnez, zer moduz Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundeak? Bueno, pastu ziren horiek ere, uste dut... Aspaldiko gaia diru, baina... Baina, eske, gainera, gai importantea, eta geroztik beti bezala asentatu gaia, ez? Ja, bueno, hortara ohituratuak, baina, bueno, aldaketa handiak izan dire, izan da, bueno, pues ezker abertzalearen iguera oso importantea, eta, bueno, gero eta gehiago gainera aldi oro emaitza hobeak dituela, ikusi, bueno, pues hortan bertze pausu batzuk ematen ari direla, betikoa berriz, bueno, betikoa nausitu dira, izan dire zerrendaburu, zer egiten duten ikusiko dugu, ustelkeri kasua inbertzetan hasia baitira, ikusiko dugu denak ere hortik ere zer ateratzen den, baina, bueno, berriz ere errepikatu da, eta errepikatzen ari da, politika lapurretatik asko baduela, eta, bueno, pues atzo berean ikusi dugu soekoa aiziela elkarrizketatzen edo, bueno, komisión de investigación edo bat, ikerketa komisio bat ere bat zutela eskutartean, bueno, PSOEko horrekin, eta, baina, bueno, ikusiko dugu dena den gauzak hobera egiten ari dire, uste dut demokratak gero eta gehiago garela, porque demokrata ez da izaten mikrofono baten aurrean lauzo zaberriera, eta jarrera bat izatea, zure bizitza modu batean eramatea, zure inguruan dauden gauzak salatzea oker balin badire eta txalotzea ongi balin badoaz, ez dakit badaude inbertze gauz, inbertze gogo, eta bueno, pues hor, uste dut egoera berri bat sortzen dela eta, bueno, kudeatzeko modu berri bat ere nolabait zabalduko dela. Espero, eta, bueno, badago lehen gaia badaude material humanoa ere, giza materiala ere badugu, gauzak aldatzeko, gauzako bera egiteko, eta, bueno, pues ilusio pixkat gaitzen diogu gure ingurura begiratzen dugunean. Erran dut ez dut begiratu nahi, edo olako hausnarketa ez dut egin nahi Israeli buruz, baina bai Euskal Herriari buruz, bueno, pues hemen momentu duten bertzegoera bat bizitzen ari gara. Hauteskundetaz oso pozik, eskaintzen digulako posibilitateak edo almenagortik aurrera salto bat ematea, Euskararen munduan, justizia sozialaren munduan, lanaren munduan, hainbertze lekutan, irakaskuntzan, hainbertze ere mutan, bueno, pues, lanean aritzeko eta gure gizarte hobetzeko, eta partekatzeko Europar aldeunteko jendeak, kanpoko beste lekuetako jendeekin ere. Zeren, bueno, pues hemen bitarteko hauniz bat ditugu, baina horrekin ez da gara konten gelditzen, bitarteko horiek edo banatzen dire, edo ez dute zertarako balio. Bai, eta, bueno, orain Iruñera bueltatuta, zer gertatzen da etxe bizitzekin? Herenegu edo bazen berri bat hor 9.000 etxe bizitza edo egin nahi dituztela, eta, bueno, pues hor etxabako izaren inguru hortan kokatzen dituzte, ez? Eta, bueno, pues hemen ere, bueno, desarrollismoa nolabait ere ari gara moldatzen. Atzo periodikoan ez zetorren bertze berri batek zerbait ikusteko zuena etxe bizitzarekin, eta da, loft batzuk edo, gela txiki batzuk edo, zenbait beheko sorailutan eta egiten ari direla, planteatzen ari direla, ez da izen bat, ez da izen bat zirenak hemen. Eta denak ari dire, hitz egiten, etxe bizitzari buruz, hau arazo bat dela, eta baina nik akats ikeragarri bat ikusten dut, urri buruz hitz egiten dutenean udaletan, eta zerrengatik gaia ez da bakarrik, ez da errepikatu beti egin dena errepikatu baizigen, eta egoera berri batean bizi gara, eta egoera berriari beti erantzun berriak eman behar zaizkio. Eta argi daukaguna da,
bueno, pues etxe bizitza behar direla, baina gaurko etxe bizitzak eta hori dela 80 urteko etxe bizitzak ez dire berdinak. Eta orduko filosofia eta oraikoa eta bizimodua eta oraikoa desberdina dira. Adibidez, eta errez da ulertzea. Adibidez, etxe bizitzak lehen egiten ziren 80 etxe bizitz ofizialak 80 metro karratu famili bakotxeindeko. Ze pasten da, hainbertze etxe daude monoparentalak, eta horiek ez dute behar 80-rekoa, 50-rekoekin ederki daude. Eta gainera, askoz ere merkeago eta bertze gauzetan gastatzeko aukerak ere eskaintzen ditu, ez? Adibidez, berotzeko eta garbitzeko errestasun askoz ere gehiago dituzuela. Zertako egin behar dituzte 9.000 etxe bizitza 80 metrokoak? Zertarako olako dirutza xeatu behar ez den zerbaitean gastatzeko? Zer, konstruzioko enpresarioak hor negozioa dutelakotz eta beraie bortxatzen dutelakotzu dela? Pues ez da motibo nahiko, ez da arrazoi nahiko horrelako jarrera izateko. Uste du lehenbiziko gauza dela hor azterketa sozial bat egitea, ikusteko zenbat etxe bizitza beharko ziren gure inguruko jendeak gaurko egunean behar dituen beharrak asetzeko, zenbat etxe bizitza, zen olako negurrikoak, nolakoak. Nik gogoan dut hori dela, bueno, aspaldi zen, zizuren promozio batean ari ginela ilanean, zenbat etxe bizitza bazeuden, gutxi batzuk bazeuden 50 metrokoak, desagertu ziren lehendabizikoak berehala zertaz. Badagoelako hotz publiko bat, gaurko egunean zenbat lekutan ez daude, egun metroko etxe bizitza bat eta senar amazteak, edo bietei bat bakarrik. Eta, hori uste dut dela lehendabiziko gauza zerengatik, gaurko egunean importantea da beharrak asetzea, ez enpresarioak aberastea, eta ez batzu txuleatzea erranez, dutela egun metro karratuko etxea, ez? Berze filosofia batekin, eta ikusten da, honekin ere dabiltzela, eta unen inguruan gainera justifikatu nahi dute etxe bakoizko, estazioa edo horko eremu bat etxe bizitza gehien horiek egiteko, ez? Uste dut hor askoz ere gehiago aztertu behar dela eta kriterioa gehien bat alde batera egitea. Zerengatik konstruzioan nola hori den negozio ikeragarria, hor behala kapitala sartzen denean, dena ondatzen da eta kapitala zabaltzen zaio bidea. Eta hori da lehenik landu beharko zena. Espero zenbaitzu behintzat saiatuko gara hor eta berze zenbait ere mutan saiatzen ari bezala gauzoi salatzen eta berze modu batera antolatzen edo berze modu batera pentsatzen. Ere amugatzen duten salmenta eta alokairuaren prezioa. Hala da, badakizu zein den problema. Problema da, buru belarri sartzen direla olakoetan konstruktoreak. Eta ez bakarrik konstruktoreak, beren langileak jartzen dituzte hor atxikitzeko, ez? Ez du hemen denbora batez, Barainain etzen Barainain, zen abanko. Ansoain etzen Ansoain, zen Casas de Lainez. Eta horrelako hainbertze badaude, zeren nonta gaia etzen etxe batzuk, udal batek egiten zituen abaizen eta espekulatzaile batzuk eta negoziante batzuk egiten zuten horien politika, etxe bizitzen politika. Eta zer bilatzen zuten? Irabazi erresak eta bixiak, ahalik eta lasterren eskuratzen diren horietakoak. Eta horiek ditugu kusi beharrak eta horiek ditugu aintzin eta trabeharrak, horiek ongi aztertu eta soberatuko ziren inbertze etxe bizitza. Zaharretxeak. Zaharretxeakin badugu bertze arazo bat. Egiten dituzte animelego etxe batzuk eta Nafarroko gobernua bere legedian edo bere normalizazioan planteatzen du, 17 taldeko zaharrak etxe batean izan gela gehiengo bat, ez? Edo egiten aldire inbeste pisure, iguala 8-10 gelakin izateko eta leku zentraletan eta inorez du planteatzen. Hemen planteatzen da lehenik eraikuntzan negozioa egin, etxe zaharren egin, eta gero hor atxiki zaharrak eta horre negozioa montatu enpresario batzuk, ez naski zaharren beharrak bilatuz,
baizik eta beraien negozioa bilatuz. Eta hori ere hor dugu eskutartean, eta horri ere ez diogu guk erantzun bat ematen. Baina nik uste dut oso importante izin zela aldatzea, eta zu, ez dure pensa, du zaizkitzu udaletara konstruktoreak, eta bueno, niri errandiatei, jo puta, plenoan gainera. Osea, heldu dire gainera uste zer nahi badirela beraiek agintzen dutela, beraien negozioa dela lehentasuna duten gauz guztiak. Nola ohituratu duten, bi eman bat eta erostera inbertzea jende, pues bueno, baina gaurko egunean hori inberko zen lehendabiziko gauza, ze beharrak eta beharrak ez da bakarrik zenbakia, zenbat etxe, baizik ze moduko etxeak, zen olako zergatik igual izaten aldire, eta badaude ere, eskaini zenbait lekuten, bueno, pues gelatxo bat daukazune zuretako, eta gero, pues bueno, pues horrekin konpontzen zara, edo beste batekin partekatuz, edo hainbertze aukera badaude, aprobetxatuz gu dugun ontasuna, gu dugun eraikitzeko almena, gauzak aldatzeko. Orain gazteak ere ari dira denak partekatzen, etxetik Eta buru belarri segitu beharko dute hor, buru belarri, zerengatik oso aula dire ere, zerengatik, beraiek ez dute arrazoiek. Gure filosofia da, utz egiten gaituena, zerengatik, zer den ere etxe bizitza eta zertarako den etxe bizitza eta zer olako filosofia landu behar den etxe bizitzen inguruan, hoi da lehenik aztertu behar duguna, ez bakarrik errati ez dagoela, behar dugu aztertu, erakutsi, falsua dela. Zertako behar dituzte 6.000 milioi eskuratu estatu espainoleko 6 banku handienak 3 hilabetez eta etxe bizitzari erantzunik ematen zaizkiolaik. Eta dirua ematen horko etxe bizitzai eraikitzeko bertzeak probetxu gehiago eta etekin gehiago atratzeko. Porque, claro, 3 hilabetez da, urtean 9 hilabete falta dire. Zenbat diru irabaziko dute urtean zehar. Baina, bueno, oso ongi, eta gainera, nola, zuek jarri duen hor zerga berezi bat 1.000 milioikoa, horren kontra nola jarriak izonak, kasi kentzen digu eguneroko ogia. Pisatzuzuk zein egoeretako da, horren aurrean tinko beharko genuke mantendugu posizio bat, filosofia baten ondorioz etortzen zaiguna, eta dago daen aberastasuna denen artean behar ditugula banatu. Bai. Baina, bueno, ere dago arazoa, ze, klaro, esaten duzu, aldatu behar dela filosofia etxe bizitzari buruz, baina, klaro, aldatu behar dagoelako behar bat, edo ezin dugulako erosi, igual aintzinean erosi zitzaken etxe bizitza, edo aldatu delako filosofia eta horregatik aldatu behar da etxe bizitza. Etxe bizitza aldatu behar da, beharrak betetzeko behar delakotz. Etxe bizitza gaina, konstituzioak ere, hainbertzeko ere aipatzen duten, konstituzioak ere erten du, lehenengo, inoiz ezin dela erabili etxe bizitzen politika berasteko, baizik eta zerbitzu, oinarrizko zerbitzua den etxe bizitza batekin beharrei erantzuteko, ez? Argi dago zertan dagoen gakoa, eta gazteek behar du zertan sartu buru belarre filosofia hortan, eta gainera, bueno, asunto principalen ez da bakarrik kejatzea, nik ez dugu edo etxe bizitza ez dugu ez kalera atera, mugitu, eta azaldu eta erakutsi jende guztiei, gainera gazte gurasoa badituzu eta horiek denak ere irabazi behar dira filosofia horretara, ez? Eta hor buru belarri sartu eta salatu eta azaldu jendeei badaudela bi aukera, edo bata da, konstruktoreak asetzea bere negozioak goitik gateko, edo jendearen biziona, eskubideen errespetua eta horiek denak izateko, ez? Horiek dire bi aukera daude, edo baten alde edo bertzearen alde. Guk argi daukagu, noren alde daukagu, guazen gehiengoa osatzen dugu. Guazen mara zentzuki alde horretatik, bueno, irten bide bat uni bilatuz. Baina beti egon behar da jendea erosten diena etxeak. Bai, beti badago jendea etxeak erosteko, baina guk ez dakara gelditu behar etxeak erosten bizazu, hor golen ondoan horko etxe luzioiek. Horiek kooperatiba moduan egina dire. Zertako ez dira antolatzen orain kooperatibak? Kendu enpresarioak hortik eta patu hor kooperatibak, denen artean hor aprobetxoa, eraikitzaileak orain arte eraman duen probetxoa, hoi jarri eroslearen zerbitzurak. Eta orden, hobera egin daiteke. Baina, bueno,
Hortako erabiltzen dituzte, bueno, prentsak, hortako, eta gehien bat, bueno, erosi egiten dituzte hainbertze jende, bilatuz ez naski soziedeunen edo gizartunen onura baizik ere eta, no pues, bilatuz bereien negozioa, bereien eskupekoa nola eskuratu, ustelkeri kasuak mantenduz. Eta, bueno, gaur daukagu beste berri on bat, ez? Alzheimerraren ikerketaren inguruan. Bai, bueno, pues badakigu eta zenbaitzuk kasik ere sufritzen ari gara inguruko jendeekin hitz egiten duzunean, bai, baina ni ongi nago, baina ahazten zaizkit gauzak eta ahazten zaizkit. Eta, bueno, pues hor ibilki gara Alzheimerren inguruko mundu hortan, kezka handia badaude gehien bat gure nire adineko jenden artean, ez? Badirudi, bueno, ikerketa baten ondoriozo zenbait gauz deskubritu dutela, onurako eta, bueno, pues horra ematen diren pauso guztiak ongi etorriak izango dira, ez zarengatik, bueno, bizikalitatea galtzen baita urten podorioz eta gehien bat ikusten ari gara haunitz eta haunitz, Alzheimerri edo Alzheimer antzeko zerbaiti erantzuna eman behar diotela, ez? Bueno, pues horrelako berriak entzuten ditugu, pues, bueno, pues, plazereko zerbait da hoi guretzako, eta gustora, bueno, pues, horrelako berria jakitea. Ja aurrera pausuak ematen diren, eta, bueno, pues, orai ere hasten ari garenak edo mundu hortan sartzen ari garenak, bueno, pues, erantzun emateko aukera daukagun. Bueno, ongi etorriak izango dira beti horrelako berriak. Eta, bueno, ja... Gauzatxo bat erran nahi nuen. Bidezezo, hemen guarriak badaude, eta guarriten kontatzen digute Jesus jangoikoa torri zela mundura, bakea ekartzera, ez da izer, eta Belenen, etzagon lekuri beraientzako. Pobrea zelako, eta gero, bueno, pues, gorraipatu egiten da honen pobretasuna, birtute bezala, eta, kristoinak eta bi erraten dira. Eta gaurko egunean, Belenen aldera, bueno, ja antzegoen gainera, eta antzeuden, bueno, pues, zurgin bat eta bere Andrea aurdun edo erditzeko puntuan zegoena ez, eta, bueno, pues, zer pastu zen, pues, dene dakigu, arte guztiak etxi zizkioten, ez zutelako tutzinei inon bizitzen. Gaur errealitatea bihurtu da ez naski alegoria, baizik realitatea horrelako gai batekin, eta hau da, hainbertze ume hor sortuak, hainbertze ume horkoa direnak, ez bakarrik ez dietelako zuzten beraien etxean, ez ezke inongo etxean, beren etxetik bota egiten dituzte. Eta hori da juduekin gertatzen ari dena gaurko egunean. Eta horren inguruan dena bertzetera begiratu. Gaur Jesu Kristo hemen balitz kristau guziek entzun dezatela. Falsu batzuk zarete, horrelako egoera batean, ez zatelako zateratzen, ez zatelako juntetzen mugitzen ari garenokin, hoi salatzeko eta hoi aldatzeko. Ez da, hoi onarte zina da, ate guziak itxiak, hor da hiltze laster kalde batetik bertzera, zerengatik bizi nahi zuten leku batean handik bota zituzten hori bertzera, gaur bertze leku batera mugiarazten dituzte ez dute lekuri inoralgan, baina, bueno, ez du import, beraiek ere nahi zuten etorkizuna aldatu, eta hor nahi dute egin imperio bat, beraiek judue bakarri bizitzeko bere nahi duten moduan, bueno, dena den, gai berbera gertatzen ari da, erantzun oraikoa lengua bezen miserablea, eta tartean kristoin espektadore bila, bueno, pues ez da zer pesatzen duten, baina, bueno, beraiek parte dire horrelako erantzun falta den lekuetan. Beraiek dire errudun neurri handi batean, eta, bueno, bertzaldera begiratze horrek ez du barkamenik ere. Segituko dugu, baina egon behar dugu erne eta guk ere bakotxak eren, ez da, alduguna behintzat mugitu egin behar dugu eta babestu, umeak, emakumeak hor zafratzen ari baitira, inolako kupidarik gabe. Bai, aber nola joaten diren egun hauek, eta ikusiko dugu. Eta, bueno, ea jarraitzen dugun ikusten jendea mobilizatzen. Saiatuko gara, segitzen ere. Bueno, hurrengora arte eta primeran segi, Patxi. Bale, gustora etorriko naiz berriz ere, hemen ratotxo bat jorduko berri hobeak ematen alditu eta poza, egiazko poza, zabaltzen alden gure tarten ere, eta hemen askoz ere gusto hobean egongo garen gehien bat jakinez, bertzea muniz jende ere, zoriontasunaren atzetik dabilela, eta, bueno, arrakasta izaten ari dela. Bai, bueno, agur. Agur, izan ongi.
gaurkoz hau izan da dena, bihar asteazkena itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.